Oraingoan zer ikusi dugu, guk publiko egin dugula, zer lortu dugun Euskadirentzat, eta ikusten dan moduan gure akordioan Euskadirentzat dira gauzak, ez dira Eusko Alderdi Jeltzalearentzat, eta momentuz nik horri zuri utz bat, baina ez dut ikusten, EH Bilduren partetik. Baiezkoa emongo ebela esan hemen hasiera-hasieratik, Otegi okin dugu pare bat prentzaurrekotan hori azaltzen, eta horren truke, ezer, beraz, musu truke mondako babes banda, bueno, batzutan maitasunak berak eroan dakoa, ez dakit. Baina grabea iruditzen jata, horrek Euskal Ordezkari moduan ez dagiela beste lorpenik lortu olako akordio garrantzitsu baten, eta aukera baegoan.